Kaixo, hemen gaude Gasteizen, Betagarri taldearen lokalean. Eta, esatea, euren musika eska bezala definitu dezakegu, eta doinu berrien esperimentazioa izan da euren simbolo bat. 10 izan dira dagoeneko atera duten diskak, 1987tik. Eta, kontzertuei buruz esatea, 700 baino gehiago egin dituztela 14 urte hauetan. Hasieran, Euskal Herrian eta Katalunian jo egiten zuten, baina gaur egun internazionalak direla esan dezakegu, Estatu Batuetan, Alemanian eta Japonian egin dituzte gira. Kaixo, Betagarri? Kaixo. Zer da zuentzat komunikazioa? Komunikazioa nahiko hitz potoloa da, hitz handia, eta guretzat azken finean gizakiok elkar ulertzeko dugun bidea da, azken finean ohiko bizitzan, edota hainbeste bizitzaren etapa guztietan edo arlotan, ez da. Guri dagokion kasuan, askotan erabili behar dugu komunikazioa, edo gehienetan, azken finean gure ideiak zentzu batean edo bestean defendatzeko, edota komunikazio puntu batera heltzeko, ez da. Edo zein gizaki taldea egiten duen moduan. Eta, askotan ez da erreza, baina lortzen dugu azken finean 17 urte daramatzagu honetan, eta guzti hori, denbora guzti pasatu dugu, azken finean elkar ulertzen eta komunikatzen, ez da. Hori horrela izan ez balitz, ez dut uste hemen egongo gilatekeela. Azken finean, talde baten bizi modua edo bete beharra komunikatzea da. Ez baduzu komunikatzen, jendeari, noski, entzulegoari, ez badiozu ezerrez komunikatzen, ez daukazu inungo garrantzirik berantzat, ez daukazu zer esaterik. Igual badakazu zer esaterik, baina ez dakizu komunikatzen, hori beste gauza bat izan daiteke. Ze komunikazioa ez da bakarrik bi pertsonen edo bi puntuen artean dagoen zeo zer, baizik eta nola erabiltzen dugun hori. Ulerteraz egin behar duzu entzulea, ezta? Badago jendea komunikatzen dakiena eta badago jendea ez dakiena komunikatzen. Naiz eta biek, ideia berdina, arrazoi berdina eta dana berdina izan, batek ez daki komunikatzen eta besteak, bai? Komunikatu, talde batek komunikatzen du, esaten dugun moduan, guztiok, partaideak, elkarri komunikatzen dioguna, eta baita ere, kanpora berazan duen moduan. Azken finean, irudi bat da komunikatzeko gaitasun bat, baita ere, zuk edo musika, edo hori baita ere da, besteak ulertu behar dute, nolabait, ze komunikatzen duzu zure musikarekin, zure itxurarekin, zure letrekin, azken finean guztiarekin, ez da. Orduan, komunikazio zentzu berezi horretan gaude, ez da. Eta musika bada komunikatzeko. Horregatik, talde batek, berak esan duen moduan, dauka kanpora begira komunikazio modu bat, eta barrua begira beste bat. Hori da. Eta hemen, nola lortzen duzu zuen abestitako ideiak edo sentimenduak entzulei ailegatzea? Musikaren bitartez azken finean, eta letren bitartez, ez da. Jendeak erreparatzen badu gure letretan, azken finean izango du, ez dakite, komunikazioa heltzen den neurri batean edo bestean, nik uste dute heltzen dela, ez da. Eta musikaren bitartez baita ere. Nik uste dut ere, lehen esan dudanera bueltatuz, ikasi egiten dela hori, ikasi behar da. Komunikatu, hemen gauden guztioi ideia bat ematen badiguzu, eta beste norbaiti komunikatzeko eskatzen badiguzu, bakoitzak bere jakituriarekin, bere trukoekin, bere ikasi, ikusi, entzun duenarekin, kapaz izango da, edo ez da kapaz izango komunikatzeko, sentimendu bat, ideia bat, orduan, nola lortzen da? Saiatzen, egiten, ikasten, erratzen, eta azkenean, batzuetan ez da lortzen ere, egiten dugu abesti bat, guri gustatzen zaiguna igual, eta jendeari zaio gehiagia llegatzen, eta gero beste abesti bat askoa llegatzen zaio jendeari. Hori ez dakit, saiatzen, egiten, eta... Deberek esan duen moduan baita ere, nire ustez komunikatzeko komunikatu behar da. Hau da, askotan guk gaudenean eta eztabaidak ditugunean barruan eta horrela, azken binean ideia bat defendatzen du batek eta beste batek bestea eta horrela, ez da. Orduan, baina komunikaziora heldu behar da. Heldu behar da gizakiak, edo gizakiok heldu behar du horretara, nolabait trebatzeko komunikazio horretan. Ez bagarren inoiz hartzen komunikazioan edo eztabaida horretan, bagian zure ideiak atzean geratuko dira eta inoiz dira aurre aterako. Orduan, hori da pixka bat, gizatalde guztietan, zuk azken finean, zure iritzia bota behar duzu,
besteek babesten ez badute, bueno, bale, hurrengoan izango da, ez da inori izango, baina nire ustez, jende guztiak eta gazte guztiak, azken finean, bota behar dute beraien ideiak edozein gazte taldetan, edozein lekutan, ez da, azken finean, atzean ez geratzeko eta komunikazioa horrela emateko. Bai, eta ze aholku eman dezakezue entzuten ari zaituzten eskamutilei, bere familia eta lagun eta ezagunekin komunikatzeko? Aholku bat? Jakin behar dutela, komunikazioa hitz oso zabala da. Komunikazioa ez da oso erreza, zuk gauza asko esan ditzakezu, baina beste batek txartu ulertu, ez txartu ulertu baizik, eta gauza ezberdin bat ulertu edo zuk txartu komunikatu duzulako. Orduan, jakin behar dela oso ondo sentimenduak eta oso ondo espresatzen ero esaten, eta errezetiboa izan behar da ere, ez? Eta empatikoa ere. Hori azken finean, bien arteko lotura bat lortu behar da hor, eta komunikazioan ikuste dut, hori bien aldetik lantzen baldin bada, komunikazioan bat lor dezakegula, ez? Orduan azken finean egin behar dena da, saiatu. Empatia hori, nolabait, saiatu gehiago zabaltzen ero, eta landu, eta lan egin. Eta saiatzen, ikuste dut ere, inoiz ezarenean komunikatu edo beldurra eman dizunean, edo lehenengo aldia beti nik uste dut zailena izango dela. Ohitura daukasunean zure sentimenduak edo arazoak edo mala hostia adierazteko, gero ja gauza normal bat da. Eta ikusten duzu hori erabiltzen, eta zuek saiatzen zarete hori hobetzen egunero, ez? Talde barruan nik uste dut, azkenean konturatzen zara ezin dutzula egon, jo que se, 12 egun furgoneta baten barruan, ez dakizen mozke honekin, berari esan gabe. Eta zeitxegin gabe, 12 egun furgoneta batean lo egiten, jotzen, bazkaltzen, afaltzen, edo esaten diozu haizu. Eskotan kostatzen da, kostatzen zaigu, azken finean, edo bakoitze bere harrotasuna dauka, eta guztiok duguna moduan, ez? Eta azkena gauzak garbi hitz egitea kostatzen zaigu pilo bat. Batez ere albokoarekin. Agian ez ezagun batekin, esaten diogu dozein gaztakeri berdin zaigulako, ez dugulako inoiz ikusiko berriro. Baina albokoarekin, zure lankidearekin hain zuzen ere, hori nahiko zaila da. Eta baina saiatu behar gara. Dinot, bestela ez dago bizitzeko modurik, bestela ez dago komunikatzeko, eta ez badago komunikaziorik ez dago bizitzarik. Hau da, berarekin, egon behar dituzun ez dakitzen bat urtetan zehar, edo urrengo orduetan zehar, gaizki pasatuko duzu. Zergaitik gaizki pasatu, hitz egin alba duzu. Azken finean hori da, ez da. Baina oso gauza errazak dira, horrela, baina oso zaila da baita ere aurrera ematen, batez ere, ez dakit ikastoletan eta ikastetxetan unibertsitatean dagoen jendearekin, askotan bizkarra ematen dugu eta ez dugu hitz egiten pertsona horrekin. Eta hori da agian egiten dugun gauza normalena, ez da, baina nire ustez hori bai dela baita bide zailena hartzea, esken finean gauzak hitz egiten dira eta alba da konpontzen da gauza, ez? Eta zuentzat konkretuki zer da errezago? Komunikatzea musikarekin, adibidez, edo izketan, edo agian musikarekin hobeto komunikatzen zarete? Segun eta norekin, ez? Norekin, ez? Bai. Ezke gauza ezberdinak. Claro, oso ezberdinak dira. Egan erandion ikusiko zaituztegu? Bueno, hori da herriak nahi badu, horrela izan da dila. Vale, eskerrik asko eta garri. Vale, zuei.
datorren astepenean.